bularrean bi izan ohi ditugu, eta ez dira birikak. Hemen titiei buruzko 8 jakingarri. Titiak edo ugatzak esnea sortzeko ugaztunok ditugun guruinak dira. Ornitorrinkoak eta ekidnak ugaztunak dira, baina titi bururik ez dute, esnea zuzenean jariatzen dute azaletik. Primate guztiek bi titi dituzte, baina badira beste kopuru batzuk, katuek edo txakurrek 8 izan ohi dituzte, eta txerriek 12. Gizakia da titiak etengabe hazita dituen ugaztun bakarra, beste animaliengan edoskitzean gertatzen da soilik. Estrogenoa da pubertaroan titiak aztearen erantzulea. Esnea bularreko guruinek sortzen dute, arrek ere badituzte, baina testosteronak ez du uzten hoiek garatzen. Bi sexuetan, titiburuek erekzio gaitasuna dute estimulu sexualei zein hotzari erantzuteko. Gizonezkoen eta emakumezkoen titiburuei ez diegu berdin begiratzen. Eiz behintzat, sare sozialek, emakumezkoenak sexu esanaia dutelakoan zentsuratu egiten dituzte.